politxe dago Laukizko herrien, 8 nobioen deitu urte bitxerrien. Ez zibil bazan beti fineza garbien, 8 deuko inosko larrien, 8 deuko inosko larrien. Lehengo nobioa izan guberue, mutil galanta baina bekoki pardue. Bigarren nobioa zezu ezabio, egunen peseta bideukoz diario. Hirugarren nobioa dogu alargune, bastarazkon jaubie, herederu jaune. Euki ez bazitxuzen etxe bete ume, egile da zeo zer egingo gendule, egile da zeo zer egingo gendule. Neska politxe dago Laukizko herrien, 8 nobioen deitu urte bitxerrien. Ez zibil bazan beti fineza garbien, 8 deuko inosko larrien. Laugarren nobioa falta deu handrie, alargune da eta errentadorie. Bosgarren nobioa dogu eusebillo, egunen peseta bideukoz diario. 6. nobioa eustakio eulille, frakasar inuzente koitel pobrille. Eukizen duzuk nigez ezkondu gurile, baina jeragin neutxun erretiradile, baina jeragin neutxun erretiradile. Neska politxe dago Laukizko herrien, 8 nobioen deitu urte bitxerrien. Ez zibil bazan beti fineza garbien, 8 deuko inosko larrien. Zazpigarren nobioa dogu eusebillo, ari bere izen neutzen hainbeta modillo. Agaz ezkontzearen larga eustakillo, ara hemen non dauketan hainbeste nobio. 8. nobioa Jose Eusokua, 17 urteko mutil ditzozua. Guztiz nago zeugana modillozua, zuk izan beharko dozun eure esposua, zuk izan beharko dozun eure esposua. Neska politxe dago Laukizko herrien, 8 nobioen deitu urte bitxerrien. Ez zibil bazan beti fineza garbien, 8 deuko inosko larrien. 8 nobio eta 8 modillo, Josepa Kordazatxez norden eustakio. 11 demonio baiagok munduen, Joseparen guzinek engainanen duen. 8 nobio eta 8 modio, Josepa Kordazatxez